Magi, Donibane Garaziko etxe baten jabea zira. Uda guziz alokatzen duzu. Jamuntxo gaztea heldu zaitzu urte osorako alokatu nahian. Magi hasita, iruna bertsu amarreko tikian. Garazira jina naizani udaro usu. Egi polita da hau, ze jende zelusu. Orain zuk nahi duzula, erosle zirazu. Baina udan bederen uzten alko nauzu. Beti pestarik pesta pasatzen baduzu. Beti pestarik pesta pasatzen baduzu. Hauxe da nahastea, aiama, aiama, alokatu nahiak, unaino narama, eta onartu zazu, otoi ene dama. Serioski inen dut urte osoan lana, etzirea zu ere gaztea izana. Etzirea zu ere gaztea izana. Baita hortako ados naiz zuri uzteko. Hemen pasaditzak eta inbeste memento, urte osoan zuri dena egiteko. Baina gero utz nazazu zuretzat hobeto, dirua emanen dizut kanpinga hartzeko. Dirua emanen dizut kanpinga hartzeko. Bainan kanpinga ez da, gaur ene premia, nahi nuke etxe hoi, duzuna eskainia, begira nazazuai, otoi amania, bientzat untxaleike, bier komenia, estimatuko duzu ene kompainia. Estimatuko duzu ene kompainia. Zure proposamenan jarriaz ajetan, zugan pertsona on bat ikusiz gordetan, baietz ejanen dizut adostasun sekan, baina hemen nagusi ni nauzuetan, zuretzat otorduak eta garbiketa. Zuretzat otorduak eta garbiketa.
Pozik entzun dut orai, nik zure egana, bainan ez da erretxa, hori itzemana. Egun guzietako zuk dautazu emana, afaritak garbitzia zenolako lana. Otoi, otoi ezkalda ahal ez dudana. Otoi, otoi ezkalda ahal ez dudana.